Kaixo, zinematika ariketekin jarrituko dugu eta liburuko 34. ariketa egingo dugu. Irakurriko dugu zer esaten dugu. Bi dikari aldi berean irtetzen dira puntu beretik. A eta B aldi berean aterako dira puntu beretik. Gogoratu aldi berean ateratzen badira, TA eta TB berdinak direla, aldi berean ateratzen direlako. Batek 10 metro segunduko abiadura konstantea dauka eta besteak hasierako abiadura nuloa edukita 2 metro segundu karratuko azelerazioarekin mugitzen da. Zein momentutan elkartzen dira eta non egingo dute topo. Bueno, beti bezala, ak baditu bere ezaugarri fisikoak, abiadura bat, denbora batean egongo da abiadura horretan mugitzen eta puntu honetara helduko da. SA eta SA izango da, VA bidertea, eta ariketa honetan VA biderte berdin. 10 metro segundo, bider denbora. Vale. Espazio bat egiten du, abiadura konstante batean, denbora tarte batean mugitzen ari dalako. Estupendo. B, beren kasuan, hasierako abiadura 0 da, baina berak ere, hemendik hasita, espazio bat egingo du. Espazioa izango da, badakigunez, egiten duen espazioa barkatu, egiten duen espazioa izango da, hasierako espazioa, geldirik zegoen eta puntu berean hasten da, hasierako abiadura, 0 izatetik hasten da, azelerazio batekin mugitzen, orduan hemen badaukagu bat zati bi biderte karratu eukiko dugula. Vale. Zer da ariketa honetan gertatzen dena? Aldi berean eta leku berean hasita, batak abiadura konstante batean pasa egiten da mendik eta kronometroa martxan jartzen dugunean 10 metro segunduko abiadurarekin doa. Eta hau hasten da bere atzetik. 0 abiadura eukita, azelerazio batekin. Puntu batean elkartuko dira, edo puntu batean harrapatuko du bata bestean. Puntu horretan hau gertatuko da. Biek distantzia berdina egin izango dute. Ba, venga. Amarte, berdin, T karratu. Hemen, zeintzuk dira aukerak. T, 10 segundu. Ados? Orduan, 10 segundutako denbora pasa ostean, harrapatu egingo du. Zein puntutan? Ba, biek distantzia berbera egin behar izan dute. 10 metro segundu, bider 10 segundu, 100 metro. Eta, besteak, basati bi, atekarratu, basati bi bider, 10 per bi, 100 metro. Hasi diren puntutik 100 metrotara harrapatuko du bek A 10 segundu pasa ostean. Begiratu ondo, errepasatu matematika eta garrantzitsuena, ulertu ariketak galdetzen duguna. Aurrera!